Ipar Irlandarrak botoa emateko eguna dute gaur, bigarrengo aldiz, 10 hilabeteetan hauteskundeak aurreratu zituztelako. Gu gaur hauteskunde lokaletan egon gara eta ikusi dugu badagoela halako gogo bat agenda politikoan gai berriak sartzeko, ez? Betiko ba, komunitateen arteko banak eta zarago, adibidez, sexu berekoen arteko ezkontzak edo abortua, ustelkeria baita ere edo austeritate neurriak eta bueno, alderdi handiagoak ere hasi direla gai horiei heltzen, ez? Hala eta guztiz ere, guztiek esan digute jendeak orokorrean oraindik komunitateen eskemetan ematen duela botoa eta horrek ziurrenik ba, orain artekoaren oso antzekoa den egoera bat ekarriko duela, ez? Dup ziurrenik alderdi nagusi izanez eta Sinn Féin bigarren izanez eta horrek ba, behartutako koalizio batera eramango lituzke. Eta bien arteko blokeoa ikusita, ba, negoziazio epearen ostean gobernua ez badute osatzen, ba, denboraldi batez gerta litekeena da erresuma batuko gobernuak hartzea iparren handakoaren ardura. Baina hori guztia bihartik aurrera jakingo dugu, hemen emaitzak berandu zenbatzen baitituzte, zenbatzeko sistema nahiko bitxia daukatelako, eta printzipioz ba ostira larratsalderako edo ba emaitzaren irudi nahiko garbi bat izatea espero dugu.